Arratsaldeko 8:10 gutxi, Peio Etxeberriak eta Javi Zabalak jokatuko dute gaur 15 lauterdiko txapelketa nagusiko finala Bilboko Bizkaia pilotalekuan. Jokin Altuna eta Peio Etxeberria izan dira nor baino nor gehiago gaur Donostiako Atano 3. pilotalekuan, lauterdiko txapelketa nagusiari zegokion bigarren finalerdian eta garaipena Zenozkoarentzat izan da, naiz eta Jokin Altuna beste behin ere favorito zen. 22-9 gainetik pasa zaio, eta gauza asko daude hemen aztertzeko, gauza asko eman ditu partidak, naiz eta emaitza oso argigarria izan. Eta lehenik eta behin gogora ezagun, Altunak joan den astean ez zuela jokatu, Zabalaren aurkako partida hori arazo fisiko batzuk tarteko. Peio Etxeberriak berriz erraz irabazi zion Elizondon Joseba Ezkurdiari 22-10, eta honen bestez biek gaur elkar topo egin dute Donostiako Atano 3. Orain artean 3-2 emaitzarekin Peio Etxeberria aurretik zen, elkarren aurka jokatutako norgehiagoketan gaur 4-2 ere zabaldu du aldea Zenozko aurrelariak. Lehendabiziko sakea falta egin du, ostiralean ere Unai Amian hori antzeko zerbait gertatu zitzaion, lehendabiziko sakea falta egin, eta gerora egia da, Amian hori geixiago kosta zitzaiola gaur Peio hori baino partidan sartzea, baina orokorrean behintzat hasiera, lehendabiziko tanto horretan beti zalantzak sortu daitezke, are gehiago Jokin Altuna bezalako pilotari baten aurka, baina gerora gehiago izan da. Orokorrean Peio askoz ere abiadura handiagoan mugitu du pilota, eta horregatik 12-5 iritsi da lehen etenaldira. Partida hasiera ez da, parekatua joan da, baina berehala ihes egin dio Peiok. Altuna txispari gabe ikusi dugu, normalean baino opari gehiago egiten, pilota asko txapapera, askotan erraz amaitzen dituen tanto horiek oso eskura eman dizkio Peiori, eta aldiz Peiok bikain jokatu du, kantxa erdiaren jabe eginda, eta badakigu Peio Etxeberria kantxa erdiaren jabe egiten denean oso zaila dela berari irabaztea, ezkerrez jartzen den postura horretan edozer egiten du hormabikoa, txokoan luze, txokoan motzean, ezker zeharra, denetik baliabide guztiak egiteko gai da, eta gaurkoan horixe gertatu da. Boleaz ere oso fin ikusi dugu, eta esan bezala 12-5 aurreratu da, eta bigarren zatian pentsatzen genuen, ez? Gainera Jokinek, lehen zatian pare bat etenaldi eskatu ditu, nahiko jarraian Peioren bolada hori eteteko asmotan edo, baina ez du inondik inora lortu, ez da hurbildu ere egin une bakar batean, eta benetan amezketarra ezinean ikusi dugu gaurkoan, ez da ohikoa Jokin horrela ikustea, are gutxiago horrelako partida klase batean oso ohituta, jokatzera oso ohituta dagoen partida klase batean, baina gaurkoan horixe gertatu zaio amezketako aurrelariari. Pilota borobila da, beti ez du espero den horrek irabazten, eta gaurkoan Donostiako Atano 3. horixe gertatu da. 18-6 iritsi da aurretik bigarren etenaldira Peio, eta azken zati horretan ez dira gauzak bat ere aldatu. Peio kantxa erdiaren jabe izaten jarraitzen zuen, defentsan batez ere, partida hasieran tanto gogor horietan Peiok erakutsi duen defentsa nabarmen du egin behar da. Bai txokoan, bai zabalean pilota zaiak eraman bakarrik ez, arro ipini bere buruari denbora eman, eta gainera Jokini ez dizkio ahoko zuloan utzi, eta hor egonda ere Peioren gakoetako bat, badirudi hor Jokinek erraztasun handiak eman dizkiola partida osoan zehar, baina ez, egonda partidaren zati bat, non Peiok defentsan aritu behar izan duen, eta defentsan oso ongi egin dituela gauzak, eta gero gainera erasora pasatzeko beta ere izan du zenbaitetan, eta azkenerako 22-9 azken tanto hori Jokinek bat ere fedegabe jokatu du, ez du arriskatu ere egin,
eta ondorioz Peio Etxeberriak bere ibilbideko 3. finala jokatuko du Lauterdiko txapelketa nagusian. Lehen finala galdu egin zuen Jokin Altunaren aurka, erraz 22-9, estutu handixeagoa eman zion Unai Lasori joan den urtean, eta aurten aurkari berria izango du Javi Zabala. Final irekia da, gaur 14, hemendik 2 astera izango da hori zehazki, eta horren nondik norakoak eta noski aipatuko ditugu hemen, baina benetan final irekia, final polita geratu da. Udan jokatu zuten San Fermin torneoan elkarren aurka finalerdia, hain zuzen ere gaur Peio garaipena lortu den pilotalekuan, Atano 3. Orduko hartan Javi Zabalak irabazi zuen, egia esan sekulako txapelketa egin zuen Lauterdiko San Fermin torneoan Javi Zabalak, besteak beste enpresan Lauterdian diren 2 oilarrei irabazi egin baitzien, bai Peio Etxeberriari eta bai Altunari, eta urten gainera finalerako aukera, eta errebantxa nahiko du noski Peiok, eta ikusiko dugu partida horretan zer gertatzen den. Jokin Altunak berriz, ez du bere 10. finala kateatzerik izan, 9 hortxe dago hitzatuta, eta hala ere urrengo urteetan noski bertan goi mailan ziur jarraituko duen pilotaria izango da, ikusiko dugu zenbat urtera arte, baina beti hor kontuan hartzekoa, eta esan dugun bezala, pilotan beti ez du favoritoak irabazten, atzo Ezkurdia galdu egin zuen, gaur Altunak, eta final irekia geratu da. Gogoratu, Etxeberriak 22, Altunak 9, Donostian.